Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera ongi etorri irratizaleak eta orain bai hitz hori zuzenki erabildezaket izan ere duela egun gutxi eguneratu zuen Euskaltzaindiak hiztegia 6 hilean behin egiten duen legez eta irratizale forma onartu dute. Irratizale, bat, irrati komunikazio pribatuak egiteko baimena duen pertsona jarduera horretarako legez esleitutako maiztasun bandak erabiltzen dituena. Edo bi, irratia entzutea gustuko duena. Beraz, zorionakoak gu, orain arte erabiltzen genuen hiltza, baina orain zilegitasun gehiagorekin. Gora irratizaleak. Irratia biztuta gau azatanen guereta, gainuak itxututa. Ez da posible, ziliteke, ona oda, hau bakarretea muen. Ez da posible, ziliteke, ona oda, Azken eguneratze honetan gehitu diren forma berri batzuk kontatuko dizkizuet. Ajo arriero, potxa, alioli, espeletako piper, gernikako piper, pisto, entxalada errusiar, argi dago Euskaltzaindian norbait sukaldaritzaren zalea dela. Eta munduko sukaldaritzaren zalea gainera, ona hemen onartu dituzten beste hitz batzuk. Carbonara, falafel, fettuccini, guacamole, mozzarella, nacho, risotto. Joe, hau da guzia, bai. Sukaldaritza edutako azpikorpus zehatzagoa egin dute aurten, baina agiari zor bestelako hitzak ere gehitu dituzte. Komuniko paper, ludopata, maitasun platoniko, manipulagarri, mendilasterketa, mesedetxo edota narkolepsia. Ondolain. Izarrik aldago itxasoaren beste aldean eguna hiltzen bada. Euskaltzaindiaz ari garenez, gaurko egunez jaio zen Didu edo Gregoire Efer, altziriken Efer euskaltzale eta elizgizon zuberotarra izan zen. Euskaltzain urgazlea zen eta mauletar gazteak euskalduntzen ibili zen kanten bidez. Euskaltzaleen biltzarra elkarteko presidente ordea ere izan zen. Euskalgintzan jarduten duen beste izemat aipatuko dizuet nik. Isabel Etxeberria Ramirez, gaurko egunez jaioa. Itzultzailea eta irakaslea da. Euskara irakasle, testu liburuak sortzen eta itzultzaile lanetan aritu izan da besteak beste. Gaur egun, Euskal Herriko Unibertsitatearen itzulpengintza eta interpretazioko graduan eskolak ematen ditu. Hainbat lan itzuli ditu euskarara eta 2019 urtean itzulpengintzako Euskadi literatura saria eskuratu zuen Alice Munroren Etsaiak, Lagunak, Ezkongaiak, Maitaleak, Senarremazteak lanaren itzulpenari esker. 2021 geroztik, Susa argitaletxearen munduko poesia kaierak bildumaren zuzendaria da Maialen Berasategirekin batera. Bagoazen olerki gehiagorekin gaurko egunez 2010ean Luis Romano de Madeira hiltzen, Cabo Verdeko poeta, eleberrigile eta folklore biltzailea izan zen.
portugesez eta Cabo Verdeko kreoleraz idatzi zuena. Renacenza de uma civilización no Atlántico medio poema eta kontakizun laburren bilduma, euskaraz Atlantikoaren erdialdeko zibilizazio baten berpizkundea eta Lizinparim negrume izeneko poema eta ipuin bilduma euskaraz Ionabarra ditu obra nagusiak. Eta beste bat, gaurko egunez hiltzelako Elisabeth Lasker Schiller, ezaguna Else Lasker Schiller izenez. Alemaniar idazlea, poeta, marrazkilaria eta ilustratzailea izan zen. Estilo berritzailearengatik nabarmendu zen, naiz eta 1928an Alemaniako Reigeko ganbara literarioak bere liburu guztiak debekatu zituen. Begira antzekotasun bat topatu dut, izan ere gaurko egunez jaio zen Aurora de Albornoz, idazle, poeta, literatura kritikaria, irakasle eta saiak eragilea. Espainiako gerra zibila jasan zuen eta horrek inspiratu zuen bere poesia. Beste argitalpen batzuen artean, 1961ean Albornozek Puerto Ricon Antonio Machadoren gerra olerkien bilduma argitaratu zuen. Lan hori debekatu egin zuten eta etzen onartu Francoren diktadurapeko Espainian argitaratzea. Else Laskerri Hitlerrekin gertatu zitzaion bezalaxe. Zentsuraren sugarretan erretzen dituzte euskal abestiak ez baitute onartu nahi sistemako egien zerrikeria. Baina literatura alde batera utzita, goazen musikarekin. Gaurko egunez jaio zen Sam Cooke, gospel, rhythm and blues, soul eta pop musikako abeslari estatubatuarra. Askok soularen erregetzat jotzen dute, baina Otis Reddinekin partekatzen du titulua. Bere disketxe propioa sortu zuen lehen abeslari beltza izan zen, SAR Records izena jarri zion, Sam and Alex Records. Gaur egun, logikoa dirudi hori egite, baina 50. hamarkadaren amaieran ausardia hutsa zen musikari beltz batek bere ibilbide artistikoa ez ezik finantzak eta egile eskubideen kudeaketa kontrolatu nahi izatea. Cookek bidea ireki zuen geroago Stevie Wonder edo Marvin Gaye bezalako artistek bere obraren kontrola lortzeko. Don't know much about history, don't know much biology, don't know much about a science book, don't know much about the French I took, but I do know that I love you, and I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography, don't know much trigonometry, don't know much about algebra, don't know what a sliding rule is for, but I do know 1 and 1 is 2, and if this one could be with you, what a wonderful world. Bueno, ez dakit oso wonderful world izango den gurea, beldurtuta nagoa Trump eta ingurukoekin. Trumpek Amerikako estatu batuetako presidentetza hartzeko ekitaldian Elon Musk Tesla autogintza enpresako eta isa sare sozialako jabeak agur nazia egin zuen. Eta Trump hasi da sinatu migrazioaren LGTBIQ+ kolektiboaren eta ebidentzia zientifikoaren aurka sinatzen eta aurka eginez. Zen ez esatea, aztu Amerikako estatu batuak bestela sutan amaituko dugu. Tom's Place. We want to welcome you to the Beyonce Cowboy Carter Act 2 and a rodeo chillin' circuit. We're gonna make it do what it do, yeah, yeah. Put them hands together. We clapping. We drumming. Yeah, yeah, yeah. PEYINCE, yeah. Azteko ez dozkagunak gaurko saioko edukiak dira, ze izango dugu gaur. Azteko Josune Belez de Mendizabalekin, azteko bigarren txiribuelta emango dugu. Ea, ez garen zorabiatzen.
doinuetatik aratago tartean Gartxotun zainek Aritz Etxeberria elkarrizketatu du eta jakingo dugu zeinote diren bere abesti kunuenak. Elkarrizketa akustikoetara Search dator. Ez du lehen bisita gurera, baina bihar argitaratuko diren kantu madarikatuak bat eta kantu madarikatuak bi diskoak primizian ekarriko dizkigu. Kantu bat edo beste zuzenean entzuteko aukera ere izango dugu. Eta ea ez egun saioa madarikatzen. Ba, ongi etorri irratizale maitea. Urtarriak 22 ditu eta asteazkena da eta gu hementxe gaude zuekin egoteko prest. Ongi etorri denoi, naiz irratira, ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, ia paindegitik igaro berri, Julen Goikotxearoa goz egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin, 48 ordutan oetik lehen aldiz atera berri, Eire Maia Manterol egunon. Bai, guain ja egunon edo egun nobe, mintzat. Eta ni Goiuri ez izaran dian hauza. Hello, fellas. You're pretty swell. Those petty ones can't fuck with me. Why? Cause I'm a clever girl. We snapping. Pretty please. Tom's please. Ongi etorri bigarren kafera irratsaionek 900 eta 4. saioa du urtarriak 22 goizak 10 eta 18 gu hemen 3 txatean gehiago eta laister asko zaiago. We clapping. We drumming. Eta nola irratsaio hasieran Donald Trump eta Elon Musk aipatu eta Beyoncéren abesti honen zatitxo bat entzun dugun, ba, pentsatut, honekin eman behar geniola hasiera irratsaioari, ba, dantza egiteko behintzat, txaloak eman, horrelakoak. My family live and died in America. Good old USA. Shit. Whole lot of red and then white and blue. History can't be erased. Ooh. Are you looking for a new America? Are you tired working time and a half for half the pay? Yeah, yeah. I just pray that we don't crash. Keep my Bible on the dash. We gotta keep the faith. Eta zer maite du Julen Goikotxearoa gozok, badakizue goizero gure maite dutak elkarbanatzen ditugula, maite ditugun gauzak, batzuetan maite ez ditugunak, orokorren maite ditugunak izaten dira, horrelakoak garelako, baina gaurkoan zer ekarri du Julenek? Ba, a ber, nola azaltzen duan, maite dut, ba, inguruan ditudan lagunek, ba, egiten duten horretan, arrakasta izatea edo gauzak ondo joatea, arrakasta izaterekin ez dut esan nahi, ez dakiz mundu mailako arrakasta izatea ez da gutxiagorik ere, baina egiten duten horrek argia ikusi ahal izatea eta egiten duten horrek, ba, zer esana ematea. Eta zentzu horretan, ba, duela egun batzuk edo duela aste batzuk saio honetan elkarrizketatu genuen lagun baten ekoizpen batek, ostiral honetan izango du. Estreinaldi, ez dakit, ofiziala deitu edo behintzat, etxean jokatzeko aukera izango du, Imanol González Gurrutxagak, bidean bere azken film laburra estrenatuko du ofizialki bere herrian, bere jaiote herrian, Lazkaon, eta poza ematen du, ze azkenean nahiko gertutik tokatu zaigu film labur horren
sortze prozesua, grabaketa eta dena delako guztia jarraitzea, hori gertutik jarraitzeko sortea izan dugu, eta esan dako hainbeste lan hartu, hainbeste burua uste pasa, hainbeste egonezin eta gainantzekoak pasata, poza ematen du, orain lan horiek argia ikusteko aukera izatea, eta ostiralean izango da, Lazkaoko areria aretoan arratsaldeko 8etan, bertan izango gara, ondo bidean, joango gara, film laburra ikustera, eta hori poza ematen duela, eta bide luze izan dezala bidean film laburrak. Eta entzulea konbidatuta daude. Noski, hori esan gabe doa. Bueno, badazpadare, ez dala ekitaldi itxi bat, lantaldaren zate dena delakoa. Nahi duenak, informazio gehiago, Lazkaoko udaleko webgunean agian. Bai, bertan egongo da, eta esan dako ostiralean, arratsaldeko 8etan, Lazkaoko areria aretoan bidean, film laburraren estrenaldia. Big Daddy, you so pretty, so pretty. Got these slugs in my mouth, and I don't take them out. Baby, if you ain't got no grits, get the fuck up. Eta ire, zer maite duzuzuk? Bueno, Gaixo egotea ez behintzat? Ez, hori, izan bezala burbuia negatibo baten bezala sartuta. Eta, bueno, gaur goizian oso astronauta esnatu naiz, ez dakit zuei partzen zaizuen, komentau izan dugu harrian daula, gaixo zadonian amets gaizto gehiago dituzula. O asko amestezula behintzat. Eta gaur goizian esnau naiz, buruko minaz aparte, baina ia neharrez, ze amestuet nire kotxea inundatu itezala, eta gero zu hartzezula, eta gero flipatzen nintzen gertzen izanakin, nire kotxea, ez dakize, pixkatapego ansioso badakan nire kotxeagiko, esan berra dago. Eta juna izenean behitzea, nola zeon kotxia, lehioa poskautasekan, eta barruan nera eta zeon kakauetiak jaten. Orduan, ez den maite horrela amestia, eta horako gauza randoma badaka egrazia, baina oso astoro dut esneu naiz gaur. Eta ez nire maite dut eza, amet gaiztuak, eta horrela esnatzia egia esan. Baina, bueno. So irudi grazioso. Bai. Eta gaina, neon tipo, 6-zea. Atea kotxetik 6-zea, kakauetea jaten, lehioa puskauta, enun ulertzen ez horre. Oso raro izan da gaurko, esnatze hori, egia esan. Otros 11 bonitas que veo en San Juan, disfrutando de todas esas cosas que extrañan los que se van, disfrutando de noches de esas que ya no se dan, pero queriendo volver a la última vez. Ya los ojos te miré y contarte las cosas que no te conté. ¿Te parece a mi crush? Y tirarte las fotos que no te tiré. Begira, nik maite dut musikaren bitartez beste realitate batzuk ezagutzea. Bad Bunnyk pasaden astean atera zuen Debí tirar más fotos izeneko diskoa. Ez dut osorik entzun, baina entzun ditudan abestiak gustatu zaizkit, eta Bad Bunnyk, Benitok, kontatzen du disko honetan, gauza askori kantatzen die, baina kantatzen dio Puerto Ricoko turistifikazioari, gentrifikazioari, eta, abestietan entzun ditudan keinu edo ez dakit horrelako datu historikoetan gero arakatzen aritu naiz, eta gustoko dut hori, abesti baten bitartez gauza gehiago ikasten dituzunean, ez? Ni egia esan turistifikazioaz eta tamalez Euskal Herrian bizi dugun egoraren gatik eta banago kontzientziatuta, eta badakit munduko beste herrialde askotan ere zenbat arazo dituzten, eta ezagutzen ditut esperientzia batzuk, baina Puerto Ricokoa zehazki enuen oso ondo ezagutzen, eta orain gehiago ezagutzen dut Bad Bunnyri esker, eta askok esango dute reggaetoiak burmuina agian urtu egiten dizula, baina batzuetan ikasteko ere balio du. Bai, noski. Si me pregunto si aún piensa en ti, yo le digo que no, que mi estadía cerquita de ti ya se terminó. Ya se terminó, ey. Que prendan las máquinas, voy pa' Santurce. Aquí todavía se da caña, chequeate la baby, diablo, mamá. Beber y hablar mierda hasta me expulsen. Estoy bien loco, cabrón guía tú. Eta ez dugu ikusten, baina hemen dago, Josune Belez de Mendizabal Fernandez Garaialde, eta gaur esan dit maite dut polik bat ekarri nahi zuela, beraz, Josune, zer maite duzuzuk? Egunon, ez dakit, ez dut maite edo naiz oso ondo harremantzen teknologiarekin, ez dakit zergatik.
Gaur, hombre, hor behintzat, streamien bidez jarraitzen gaituztenok ikusiko naute orraztuta. Bai. Bueno, oso, bai, bueno, ez da koketeria neria, ez da nagoela pijaman, ez, etxean nago, betiko moduan, baina, kamarari ematen nionean, orduan audioak kale egiten zuen. Orduan esan dut, bueno, irratia denez, izango da, ez dakit. Nik uste dut ordenagailua txukundu behar dudala ja, uste dut bete zaidala, izan daiteke. Josune, nahi hau nuke niri ere berdina pasako balitzik. Kamerak ez palu funtzionatuko. Ja, ez da. Bueno, ni gaur orraztuta, hortxe flekioarekin eta agertzen naizelako argazki batean dotore, eta zube bai hilepan dagiti pasazara Julen. Bai. Bai. Hori edo efekto berezia egiten du zure kamarak. Ez, buru handia berez daukate. Jatorriz daukat buru handia eta hemendik goraintziak, nire ilapaintzaileari ze gaur agujetekin egongo da horrelako buru handian lanean aritu. Xajerauta. Bueno, begira, nik ekartzen dizuedan maite duta, ze gainera, begira, ontxe bertan improvisazioa egingo ere, lehenengoa zuentzat, ze aurreko astelenean esan izuen, enaizuekin egongo, bolo badaukagu, haien, behitxu, urteko lehenengo boloa, eta bertan bera geratu da, sin más, nik ja krisia ja pasata, ja eire moduan, nik ja nire ez dakitzen bat ordu ere egin ditut ja hor gaixorik ere bai, holan, eta, kejaka, eta zergatik gertatzen zaigu hau, eta hau ez da serioa, eta, holaxe izan da, eta orduan Goiuri, esan nion, Goiuri, nahizatekotan, egon naiteke asteazkenean, eta, behitxu, atea irekitzean, beraz, maite dut hori zuentzat, lehenengoa. Ze polita. Bai, polita. Eta beste bat oso polita bai, atzo izan nuen orduan, nire urteko lehenengo boloa edo. Ni aurkezpen lanetan ere ibiltzen naiz, eta Gasteizko Jesus Guridi Konserbatorioan aurkezten dut Ondas de Jazz izeneko zikloa egitaraua. Eta antxe, hilabetean behin, hainbat musikari daude bertan, eta oraingo honetan zen Estela Julia izeneko neska bat, Iruñakoa da bera, eta grabatu du, esango dut, album berri bat, grabatu zuen iazko udaberrian deitzen dela, Kien Soi, ez? Eta grabatu zuen Bartzelonako talde batekin, bere musikariekin, Bartzelonakoak, baina bera Iruñakoa izan da, eta Gasteizen kontzertua egon da, argi zuen nahizuela konserbatorian ere, berarekin ikasitako lagunak eta lankideak ekartzea kontzertura. Beraz, ekarri zituen 5 lagun, sestetoan ibili ziren. Eta ara sartzen naizela backstageera, eta derrepentean, neska batek esaten dit. Aiba, ezagutzen zaitut, eta ni, arpegia ere oso ezaguna egiten zitzaidan, baina, zakit, eta, zu Josune zara, eta ni, bai, eta pentsatu nuen, niri gustatzen zait, olakoetan botatzen dituztenan, esatu dut, zertaz ezagutzen hauen, igual akaso, etorri da inoiz gu ikustera antzerki, antzokietara, edo, ez, antzerkia egiten dugunean, edo auskalo. Eta esan zidan, ni mai naiz, eta ber, eta bigarren kafekoa. Ze polita! Maialen Tellabide, antxe egon ginen biak, eta esan, klaro, beste erregistro batean, beste kontzeptu batean, eta oso polita izan zen. Eta berak esan, ze batzutan, zuk amaitzen duzunean, gero ninoa, edo hori, ez? Igual ez dugulako intziditzen, ez tokian ez ordu berean, baina, proiektu honetan, zuena eta gurea den bigarren kafe honetan, eta oso polita izan zen, eta hortxe ibili zen Maialen. Beraz, estatu dezakegu Maialenek atzo pira egiteko, erabili zuen arrazoia egia zela, eta estatuta dago, bale. Ez zegoen ajearekin edo parrandan, ez. Ez, gainera, orain gogoratu dut, aipatu ziala, klaro, Iruñara joan behar ziren, gero Iruñatik Gasteiza, eta hori, zeukala, egia da, hau ez da itzakia, eta ez naizari babesten, Maialen, baina alan kontatu zidan.
Eta bueno, politxa izan zen, Instagramen gure argazki alkarrekin ikusiko duzue, eta benetan nolan topaketa ezusteko polit bat izan zen. Eta gero oso polit jotzen du, Osea, talde moduan oso polit aritu ziren, baina bueno, berari buruz ere gero bakizue, publikoan artean ere komentatzen dutela, ze ondo tal, ze ondo bestea, bueno, pianu jole ederra Maialen. Ederrak maite dutak eta maite dutak goxatzeko eta borobiltzeko duela ordu batzuk Izarok eta Valeria Castro Kanariar irletako abeslariak atera duten Amiguita como tú, abestia entzungo dugu. Un cariñito como tú, una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú, Beti, igual mirar iren batekin, baina beti zurekin, nada imposible nekin. Tazu, Kanaria ruerte bat tani. Ze polilla Valeria Castro euskeraz entzutea. Dena jantziko da urdin, arroz. Una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú, una amiguita como tú, una amiguita como tú. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Pres gaude orain bai, txiri buelta emateko, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialderekin eta Julenek ondo esan du, irratsaio hasieran ea ez dute ginen zora biatuko. Hainbeste txiri bueltarekin, baina bueno, gu prest zora biatzeko. Horrela, Dragon Kanean edo zein Errusiar mendietan montatzen den edo zein bezala. Badakizula egian zora betu gingo zarela, baina gogotxu egiten diozu bidaiari. Beraz, Josune, zora biatuko gara? Ez dakit, aber gai naizen azaltzeko kartzen duan albistea, bueno, zerrendak, horrela du tituloa, horrela du izenburu, aukeratu dudan iritzi artikulua. Robert Gutierrezek idatzi du Alea aldizkarian, eta holan ikusita bakarrik zerrendak izen horrekin esaten duzu bai, zerrendak asko ite ditugu eta batez ere garai honetan, ezta? Urte hasieran gure desioak, gure beharrak, gure nahiak, bueno, eskubideak ere hor daude, ez, batzutan, eta zergatik esaten duan hau, Robert Gutierrezek erreparatu dio Gasteizko udalak egin beharko lituzkeen etxeko lanei edo gutxienez hizkuntzari dagozkion eskubide horiek bermatzeko aukerari eta nola ez duen beste behin, horrela aipatzen du berak bere artikulu honetan. Eta zertaz ari naizen, bueno, norden Robert Gutierrez nik uste ezaguna dela, baina bazpa ere aipatzea Robert Gutierrezek bilbide luzea daukala euskalgintzan, AEK-an klaseak emateaz aparte bere egunean, bueno, bai euskarari elkartean edo bai aritu zela, hainbat kargu ezberdinekin eta gero bueno, instituzioekin ere beti ibili da euskara bermatzen eta hor izan dela arpegi ezaguna, ezta? Hemen gurean eta Euskal Herri mailan eta berak kolaboratzen du Alea aldizkariarekin, hemen Araban kaleratzen den aldizkariarekin eta bertan esan bezala idatzi du hau zerrendak izeneko artikulua eta bueno, kuriosoa iruditu zait enau harritu, Zepena, ze gauza hauek ez gaituzte harritzen hemen batzutan Gasteizen eta pena bada.
Ze, bai, egon beharko ginateke pixkat adiago, baina, bueno, nola ja, ohitu gaituzten gauza batzuetara, eta zertaz ari naizen, bueno, begira, Gasteizko udalak eguzki mapa bat jarri du, herritarren eskura, eguzki mapa zer den gero azalduko izuet, baina mapa hau, eskuragarri jarri duen honetan, bueno, ze hizkuntzatan? Gazteleraz, ingelesez eta katalaneraz. Ara, eta euskara, bueno, No te dago. Ez dago, ez dakit zergatik, ezta? Edo badakigu, bueno, sin más. Bueno, hau da iritzi artikulu bat ekarri dizuedana, bueno, hausnarketarako ere oso baliagarria da, eta holaxe esaten du Roberrek, ez? Bueno, eguzki mapa hori, dela nolabait hemen Gasteizen dauden eraikinen aukerak zer eta potentzia fotovoltaikoa ebaluatzeko, horregatik deitzen da eguzki mapa, jarri dutela hizkuntza, bai, oso hizkuntza, bueno, hor zerrendatutako hizkuntza batzuetan, baina ahaztu egin zaie euskera, eta antza ez da lehenengo aldia olakoetan kale egiten dutela instituzioek, ez? Eta holan esaten du, bera, administrazioek bermatu beharko zutela, edo bermatu behar dutela, herritarrek jasoko dugun guztia euskaraz iritsiko zaigula. Baina, kasunetan ez da horrela, eta baldin eta goazen mapa horretara, agertzen da, eguzki mapan klikatzen badugu, momentuz ez dago euskaraz, eta jartzen du, bueno, berbideratzen zaitu, ez, Gasteizko udaleko web horria. Eta hori ekarrita, fija zaitezte ze gauza dien, hemen gertatzen zaizkigunak batzutan, jaso dut albiste bat oraintxe bertan, eta bertan agertzen da Oiane Perearen aurpegia, eta esango duzu, benga, ze txiribuelta mota da, Josune, Oiane Perea bai ezagutzen dugu, bera bertsolaria da, baina horretaz aparte, Euskaran elkartearen, bueno, bozera maletako bat da, eta berak salatu du, Gasteizko udalak, Euskaran elkartearekin zuen 25.000 euroko hitzarmena, egun batetik bestera, bertan bera utzi duela. Beraz, holaxe, hasi dugu urtea. Bueno, Euskarari holako garrantzia ematen zaio, batzutan, ez dut esango beti, baina batzutan instituzioetan eta tamalez, eta nire autokritika ere bada, batzutan onartu edo pixkat gainetik ere pasatzen dugu, ezta? Bueno, holaxe, orduan, zelako bi albiste holan txirbuelta azteko, pixkat ez diena bat ere pozgarriak, gure hizkuntzaren eskubideak, bueno, argi dago bermatzen ez direnean, ez? Orduan, holaxe, hori ekartzen dizuen gaur, pixkat, ze polita maite duta, eta ze txiribuelta, bajoizkoa, baina, bueno, gomendatzen zuet, Robert Gutierrezen iritzi artikuloa irakurtzea, bai, Alea aldizkarian. Bueno, Josune, behar ditugu batzuetan, horrelakoak, pixka bat egoeraren jakitun izateko, balioan jartzeko batzuen lana, zalantzan jartzeko beste batzuena, behar dira horrelakoak, denak ezin du, ez dakit, adar bakar, erromako zubi, kolore brilli eta hippie flower izan. Ja. Arrazoi, goiuri, arrazoi. Baina, karo, ni txiribuelta honetan gustoko dudana da hori, ez? Pixkat guzki izpioiek aurkitzea, baina, bueno, gaur aurkitu ditugu plaka fotovoltaikoaren mapa, baina eguzki gutxi, egia esan, txiribuelta honetan. Eta hori da ekartzen izuena gaur, holan oso modu laburrean, baina, begiratu nahiko nuke, aurreko astelenean ibili nintzen esaten asteburuko planak eta zeintzuk izango ziren, hemen aurreratzen, baina, klaro, nola bueltatu nahi zen, asteazken honetan, astebururako ja dana esan da nuen, baina nahiko nuke zerbait gehiago gehitu. Bitartean, ere agurtuan nauzue, eta bidalia ala Josune, venga, bueltatu, ze gaur nabaritzen da, gutxi prestatu zula, Por zierto, gauza kurioso bat, Maialenek grazia intzidan, ze esaten dit, bai, Beitu, zelako autoestima, bueno, gora egin nuen autoestiman, Maialenek esandakoa eta gero, esaten dit. Bai, zuk ez egiten duzu, zientziaz. Bai,
zientziaz, nire buelta, orain zientzia da, ego, ez, egunen batean izango zen, kasualitatez, polita izan zen hori bai, eta esan, igual konfunditzen hau beste batekin, baina bueno. Egia esan irratsaio honetan hainbeste gai jorratzen ditugu, eta hiri bueltetan baita hainbeste gai jorratu ditugu, zu, Josune, izan zintezke aktorea, baina baita altzari saltzailea, baita idazlea, tabernaria, bidaiaria... Bai, eta Josunek zientziaz ere lasai ederran hitz egingo luke, baina kontua da, normalean zientziaz saio honetan izortze santinekin hitz egiten dugula, eta zientziaren ataloiek aste hartetan egiten ditugula. Eta Maialen Telabide aste hartetan etortzen da, eta izortze santinekin hizketan ari garenean askotan hemen egoten da. Horrek esan nahi du, Maialen Telabidek ez digula kaso zipitzik egiten, sekzio iritsi bitartean. Baina, izortze santinek batzuetan egiten ditu aurkezle lanak, hainbat ekitaldietan, eta orduan, agian, egun batean proposatu behar diogu, begira, hau politia izango litzateke, gure kolaboratzaileak nahastea, eta hitz egin dezala Josunek zientziaz, egin dezala izortzek, ez dakit, Maite Tolosa abokatuak egiten duen tartea, Maitek egin dezala gure basozain Akaitz Solaren tartea, nahastu, gure kolaboratzailea bakoitza bere txokotik atera eta beste gai bat jorratzen jarri. Nik egun horretan jaiez, hori dena kudeatzea, garresi izango. Hori txiribuelta polita da, Horlan pixkat rola aldatzea, ez da? Eta, bueno, eta fundamentu hitz egitea ere bai, nik esan behar diet entzulei txiribuelta honek ematen diana da hori, askatasuna handia hitz egiteko, hainbat gaiei buruz, naiz eta aditu ez izan, nien naiz aditu, ez naiz tertulista, inondik inora, bueno, ona ekartzeko eta pixkat irribarrea bada ateratzeko. Noski baiet, ze polita. Bueno, behitu amaitzeko, aurreko astean, hor, nuenik, zeagaiak eta hartze ditut batzutan, ze kontatuko dieta hauei gaur, zer da interesgarri, begira, kontatuko dizuet, holan bukatzeko, proposamen bat Gasteizen, Amarika plazan dagoena, erdialdean, dago erakusketa bat argazkiena, deitzen dena beraiek geu. Eta hau dira, elkarrizketa bat bezala, omenaldi, tributo itxurakoa, zer eta, bueno, dira emakume, argazkilari, bueno, igual ez ezagunak, baina historioan zehar existitu direnak, eta ikusarazi direnak, eta pixkat aurrez aurre beste gaur egungo artistarekin. Hau da, imaginatu, bustakit zein ekarri gogora, baina hori, emakume historiko bat, sortzaile izan dena, argazkilari izan dena, eta bere ondoan beste pertsona bat, hemen Gasteizko edo Arabako sortzailea dena, karakterizatua pertsona horren moduan, eta klaro, elkarrizketa bat balitz bezala argazkia batera. Bi pertsona horiek. Orduan, beraiek gu, horrela ditzen dira, ellas nosotras, bueno, elkarrizketa fotografiko hau eskaintzen digu Amarika plazan, Eta bertan daude, bitu hemen jartzen du, Ana G. Interpretando a Ángeles Manso, adibidez, ez? Eta olakoak, ez dakit azaldu nahi zen, baina, bueno, hau da Rocío Buenok eta Elisa Mirallesek egindako argazki erakusketa bat, eta, bueno, Gasteizko argazkilari elkarteak ere albidetu duena, eta Amarika plazan dago, egun hauetan, beraz, aukera izan ez gero, hortikan, doainik da, eta, bueno, interesgarria seguru, eta pixkat emakume sortzaileen historioa eta ezagutzeko eta ikustarazteko oso erabilgarria eta oso baliogarria. Oso proposamen interesgarria, Josune. Uste dut agurtu egin behar zaitugula, baina gu txiribueltak gehiago emateko gogotxu geratu gara, eta nola, astelenean sinonimoen jolasarekin aritu ginen, agurtu nahi nuen txiribuelta hau esanez, batzuentzat itzulipurdi dela, besteetan kakarantzulo, eta beste batzuentzat buruz gain. Ai, kakarantzulo hori nik enokan entzun da. Nik ez da, baina oraintxe deskubritu dut, haren nintzela txiribueltaren guretzat bizi guztian, buelta kampana, izan da. Buelta kampana. Zeona hori. Vale. Hori, buelta kampana 2.0, holako zerbait egingo dugu.
Bai, ezin jarraitu ezazula kankarantzuloak, txilin bueltak, buruz gainak, buelta kanpanak ematen, gu hemen izango baituzula zai. Ondo. Bueno, talde, venga, asteazkene arte, astelenean bai, berez beste zerbait daukat. Bueno, a ber, gurutzatu holan cross fingers, edo fingers cross, edo, bueno, hori. Ukitu egurra. Bai. Bueno, venga, Muxu bat izan. Agur. Behar nauzunean aramana, barnerazko janela txiki bat zure arnasa zaintzeko, zaintzeko, zure minarindu nahi nuke. Eta janela txiki bat iriki beharko dugu, atzerrira entzuteko, gure lagun Inigo Asentzio Lurbidek bidali digun maite duta, aztu egin zaigula elkarbanatzea zuekin, baina elkarbanatu nahiko genuke. Egunon entzuleok eta egunon lankideok, bueno, hoxe uste dut nire azken maite dut distantzian, denbora bat ez bintzat, ze bihar ja, bueno, ez da egit, oso ondo, azkena horren ego izango dan egaldiaren arabera, akaso aukera izango dute azkinetik edo bialtzeko, edo akaso Madrila iritsiko naiz, osteguneko bigarren kafean ja zuzenean maite duta kontatzeko. Baina, uste dut, maite dut piloa dauzkat pilatuta, baina, esango nuke, bat esatearren, oso politizaten ari dela 100 años de soledad Netflixeko telesaia eta Gabriel García Márquezen novelan oinarritutako telesaia, Kolonbiara iritsi eta hemen deskubritzea da ikustea, ez? Nire lagun Laurari Netflixeko pasaitzak lapurtu nizkion, eta poliki joan naiz murgiltzen Karibe kostako herri txikietan, batzuk García Márquezen edozein novelatatik ateratakoak dirudite, baita oian giroan eta, oian ere zeharkatu zuten, Makondo osatze aldera, itxasoa, eta hor sortzen diren paisaje horiek, telesaiko paisaje horietako batzuk behintzat ez konkretuki Santa Marta eta Arakataka eta inguru horietakoak, baina oso antzekoak diren paisaiak eta Kolonbiako pixkat idiosinkrasia, ahoskerarekin dauden eztabaidak, euskaldunok ere baditugu, euskalkiarekin, eta hemen ere badituzte, benetan kosteinoak ote diren ahoskerak eta ez diren, eta beste bat gauza ere, Rebeka pertsonaiaren inguruan dagoen, Kolonbian bertan dagoen arrazakeria, ondo zitzingo du beste batean, kanon estetiko ez normatibo batetik, ze puntutaren izan daiteken ederra norbait eta indigenismotik gertu egote horretan kosta egiten da gizarte bateko hori hartzea. Horrelako gauzak eta uste dute maitatzen ari naizela telesaia, diote ezingo dugula berriro 100 años de soledad irakurri virgen edo, pertsonaiak geuke gure buruan osatuta, badaude eta itzingo dugu, ez dakit honen inguruan aritu zareten, baina oso gustoko ez ditudan beste gauza batzuk edo pertsona batzun transizioak eta, baina politizaten ari da, lehenengo zola denbora luzez Kolonbian, egon da aurreko batean, egon nintzen grabazio batean duela urte asko, baina ez da hain denbora luzez zola bisitatuta nuen herrialdea eta politizaten ari da hori, pixkat paraleloki gizarte hau ez gehiago zagutu eta telesaia ikustea, beraz hori nire gaurko maite duta, ordu batzutan esnatu eta gazkin hartuko dut Bogota Madrid eta Madridetik Hondarribira etxean egongo naiz eta badaukat gogoaz pentsa. Venga, musuak denoi eta laizter arte.
esta tierra lejana para encontrar mis palabras. Vine en busca de calma y de paz. Tierra que sana y salva, tierra que abraza mi alma, que ama tan libre y aguarda sin adiós, dice Tupananchis Kama. Ni ez nago ados Inigoke esan duenarekin, askotan liburuen egokitzapenak egiten dituzte, pelikulak egiten dituzte, telesaiak egiten dituzte, eta bakoitzak jarraitzen du bere buruan, bere pertsonaiekin, eta berak irudikatutako munduarekin egia da orain, badokagula telesail bat landua dagoena, eta agian orain 100 años de soledad telesaia ikusi ondoren irakurtzen duenak, haien irudikatuko du telesaioko pertsonaiekin, baina aurretik irakurrita dugunok, uste dut guk badugula buruan bakoitzak bere makondo, eta hori zela letzen. Recordarlo, volver a sentir cantar para bailar. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo. Vuelvo a esta canción. Baina ederra Inigo kontatu diguna, ederra idoiak abesten duena, eta ez da bat ere ederra azken orduetan Amerikako Estatu Batuetan gertatzen ari dena. Eire Maia, ze nahi du Trumpek? Bueno, hori, gaixo nonean naiz kronikali online beste bin. Eta asko segitzen naiz isa zaretikan, ze ironikoa ez da. Gertatzen edan dana, eta hori, dana dakiu lehendakaritza itzuli dela Donald Trump personaje hau. Eta, bueno, dana ikuste irudiak bai Elon Musk, beste personaje hori, ez da... Ados zaute, agur nazi bat egin du Elon Muskek. Hortan, joan. Edabide asko haidea. Ikusi dut, edabide batzutan zalantzan jartzen dutela, eta nik ez dut zalantzarik egiten. Ez. Osa, eta gaina bihotza ikutze hori, hola, Hitlerrek etesun keinu bat da. Hola, bihotza ikutu eta gero altza besua, hori... Ez da zalantzekan eta zemat hori nenun komentatu, zemat edabidea dian hori txuritzen eta ze garbi da hon badala. Eta gero ikusitu da Twitterren Elon Musk honek badaka puntu bat ez da guztiz ondo, arrazio asko batik, baina igual bea ez dela konstiente izan ere zer dan keinu hori, Osa, oso posible dela. Hori zuk pentsatzen duzu? Jendeak debat hori piztu du. Ez. Oso konstientela, baina aldi berian igual... Guztiz konstiente da. Baina igual nahi gabe eta zaino soziala. No? Erraietatik atera zaiola, baina horrek nahi du benetan pentsatzen duela, benetan bat egiten duela ideologia horrekin, eta benetan ados dagoela, horrekin mugimendu naziarekin, nazismoarekin, edo nazismoaren ondorengoen politikekin. Zagitzer den okerragoa, biak txarrak iruditzen zaizkite, baina barrutik ateratzen zaizunean bildurgarria da. Oso barneratuta daukazulako. Bai, eta hori, Alemanian nahi ez badaude legeak hori penalizatzeko, osea, Alemanian igual kartzelean egon zan pertsonai hau, eta, bueno, hori indu, eta jende asko bere sare sozial isa eta hortikan juten nahi da, El Mundo Today adibidez Davidia oso mitikoa eta oso ezagunak utzi indu, asko idea Blue Sky askotan aipatu duen sare sozial horta aldaketa hori iten, eta gero hori bai, komentatzeko, Trumpek ekar nahi ditun aldaketak, eta nola ja baimendu duen bere alako deportazio, kanporatze hori imigranteei, bai eskoletan, elizetan, eta holako leku espazio seguradian lekutan Bidenek babazte zituen espazioiek, oain Trumpek arrotzak bilakatuko ditu, eta Chicagon hasiko dela ikusiet, Chicagon hasiko dela jendean bila eta migrante dian hoiei kanporatzeko asmotan, eta oso fuerte ditzen nola gertatzen hau dana, eta oain hasi dira emigrante horiek kartelak eta atatzen baien alde, mugimendu bat hasi da, ze emigrante asko ondia ironiko gire bai Trumpei boskatu dienak, eta oain batean konturatu dira zer dan hau dana, eta badu kartelako Trump no somos enemigos de USA, eta horrelako kartelak atatzen, eta ez da oso fuerte da. Ze ikusi dugu dagoeneko sinatu dituela
hainbat dekretu Trumpek, urgentziazko dekretuak ero deritzon hauek, irudiak ikusi genituen, uste, Julen zuk erakutsi zen idala, Trump sinatu ari zela. Bai, mai batean eserita ageri zen, eta jartzen zioten karpeta bat, sinatzen zuen, kentzen zioten, beste bat jartzen zioten, ere sinatzen zuen, eta horrela bai, ez dakit, esana zuen ez, dekretuak sinatu hariko zela, eta pixka bat ez dakit. Badu komikoti dauka, beldurretik ere badauka, ez dakit. Ez que dana da komikoa, ez que egiten dana. Baina ez da graziosoa. Ez da graziosoa, baina da. Komikoa da, baina... Sketch bat, surrealista da. Surrealista da, baina ez dauka humoretik izpirik ere. Sinatu duen gauza horien artean, sinatu du munduko osasun erakundetik estatu batuak atera egingo direla. Hori izan da sinatutako dekretu bat, bere ustez, iruzur bat delako erakunde hori, eta estatu batuak engainatuta dauzkala erakunde horrek, eta antza denez, 12 hilabete barru gauzatuko da hori, aterako da estatu batuak, beraz ez du finantziatako munduko osasun erakunda, hori da ondorietako bat, baina beste ondorietako bat da, zientziaren ezagutza eta edapena, eta aurrapen zientifiko horren aurkere egiten duela horrela. Eta beste datu bat, bildurgarria, deportazioan lege hori, 1798ko lege bat da. Osa, 1798an aprobatu zen lege hori, jartu damen, detener a cualquier extranjero sin importar su estatus. Osa, hori aprobatu zen lege bat, 2025an, martxan jarri du, eta posible da, eta iningo, eta eske bildurgarria ez da izan nola dan posible. 18. sigloko lege bat gaur egun uendikan horrotia eta inalizatea. Atzo gauean, hemen gaua izan denean, goizalde izan denean, uste dut egin zutela, ez? Egiten dutela investidura ekitaldiekin eta maitzeko meza moduko bat Washingtonen, eta meza hori eman zuen obispoak edo, bere hitzaldian edo sermoian edo dana delako horretan, eskatu omen zuen, ez? Errukia izateko eskatu omen zion, transgenero pertsonekin eta migranteekin ere bai, eta baita ere errukia izateko, nola baita ere estatu batuetako uztak jasotzen dituztenekin, estatu batuetako lantegietako bulegoak garbitzen dituztenekin, estatu batuetako jatetxeetako eta tabernetako sukaldeetan platerak eta garbitzen aritzen direnekin, eta nik ez dut bideorik eta irudirik ez dut ikusi, baina dirudienez hitzaldiko zati horrek Donald Trumpengan izan omen zuen horrelako erreakzioren bat, esaten dena ez, gorputz hezkuntza edo gorputz hizkuntza edo gorputz komunikazio horretan, nahikoa deseroso sentitu zela eta elizatik atera ordurako esan omen zuen zitzaiola bat ere gustatu meza hori. Beraz, ez dakit. Dena ez ote dagoen galduta edo nunbaitetik oraindik argi izpiren bat ikusten ote den, badira baita ere esaten dutenak laburteko agintaldia ez duela maituko, lehenago impeachment edo horrelako zerbait badago, ez? Horrelako zerbait sartuko dutera, eta bere alderditik etorriko dela hori. Orain dela 8 urte kargu hartu zuen erantzeko gauzak esan ziren, baina 4 urte iraun zuen, eta ikusiko dugu, baina... Ez egin dikala ere, eta hau iritzia da, eta guztiz subjektiboa, baina ikusten dut edo iruditu zait orain beste mota bateko zilegitasuna duela Trumpek. Bai. Beste babes badakare. Beste babes badauka. Munduko pertsona beratxena dazka bere onduan, argazki hori Mark Zuckerberg, Jeff Bezos eta Elon Muskena eta beratzean. Horik lehenago ere bazituen, baina ez zituen hainbeste berak lehenengo aldiz kargo hartu zuenean, ez zuen ia musikaririk topatu bere kargo hartzean abestuko zuenik. Orain Carrie Underwood dela country musika estiloko haien ezagunena, bera egonda abesten eta lotxik gabe, duela azkeneko kargo hartzean diseinatzaileek, moda etxe handiek ez zuten jantzi nahi Trump edo Melania edo Ivanka edo, pixka bat atzera botata ez guk ez dugu parte hartu nahi, orain bai Ivanka Trump eta baita Vance presidente ordearen emaztea Oscar de la Renta etxeak jantzi ditu eta soineko bereziak egin dizkiote, eta orain ez dago duela urte batzuk zegoen lotxa hori edo babesa bat zuen Trumpek, ze hauteskundeak irabazi egin zituen, beraz bere aldeko bozkak bazituen, baina gero ez zeukan zilegitasun hori pixka bat jendeari
ez dakit lotxa den, baina bai lotxa edo ematen zion, bera babestea publikoki, eta orain, jendeari ez dio lotxa ematen bera publikoki babesteak. Beraz, ez dakit impeachmenta, ez dakit zer gertatuko den 4 urte hauetan, baina nik uste dut, lehen baino, babes handiagoa, zilegitasun handiagoa, eta indar handiagoa duela. Ja, alderantziko proportzio hori betetzen den. Espero dugu, bai. Rak eze ederrak dira kaleak jendeak irten bide bat bada izan daiteke hemen utzi gazteak bakarrik libre gauzak ez dira horrela gauzak horrela xe daude eta ez da gauza bera inola ere gauzak ez dira horrela gauzak horrela xe daude eta sinesmen hortan ardazten da gure mundua gure mundua. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegindut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrik egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Daka aldiz imaginatu dut Dat batez zabatuko ote ditut
non nagoenean zertatu nahi dut. No, bide egokiak aukeratuz. Etxean, itxaron nazazu. Baina Trump alde batera utzi eta etxera bueltatu gara, Janus Lester eta Neomaken abesti honi esker, etxean izena du kantu honek, eta hori entzuten ari garen bitartean guk aurkeztuko dizugu gure urrengo gonbidatoa edo. Ze Gartxotun zein Letonak Doinuetatik Haratago podcastean elkarrizketatu bat ekarri digu, bere abesti kutxunenak kontatzeko, Aritz Etxeberriak kontatu dizkigu zein diren bere abesti kutxunenak, eta horixe entzungo dugu segituan badakizuelako asteazkenak izaten direla bigarren kafean musikaren egunak, baina tira, gero elkarrizketa akustikoa edukiko dugu, ze hori izaten dugu baita asteazkenetan, nor izango dugu gaur, Julen? Zertz, jada hementxe daukagu, gure estudioan daukagu, berehala soinu proba egingo dugu, eta Doinuetatik Haratago Aritz Etxeberriaren kantuak ezagutzen ditugunean, berarekin ariko gara, ze bihar bertan, urtarrilaren 23an argitaratuko du, plataforma guztietan eskuragarri izango dira, kantu madarikatuak bat, eta kantu madarikatuak 2 diskoak, beraz, diskoiek aletuko ditugu, diskoien sorkuntza prozesua hitz egingo dugu, datorren azere hitz egingo dugu, eta noski zuzenean entzuteko aukera ere izango dugu. Goazen abesti kutxun hauekin. Ongi etorri entzule Doinuetatik Haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan, telefonoaren bestaldean Aritz Etxeberria lankide eta lagun berria izango dugu doinuak gomendatzen. Egia esan, kuriosidade izugarria daukat, Aritzek ze doinu ekarriko ote dizkigun jakiteko. Beraz, asko luzatu gabe, entzun dezagun, telefonaren bestaldean, Aritzek ze kontatu nahi izan digun. Apa Gartxot, hemen Antigotik, Aritz Etxeberria, 30 urteko antigotarra, Donostin biziena, eta beste donostiar guztia bezala, donostiar gazte guztia bezala, etxe bizitzaren arazoa daukan gaztetako bat. Horren arira, proposatuko dizudan lehengo kanta da, Merina Grisen Iruda Matxo. Orain otsailean bigarren diska aterako dute, eta asko gustatzen taldea denez, kanta proposatuko dizut lehenik eta bain. Esnatu zara, beste bene barre, gaur ere eskida zautzen gara. Egin dituzu lagun berri doiek, ez dira egungo neguan. Eta zer, gertatu zen, oraindik maite zintudan. Baina zuk enauzu nahi, distantzia aspertu zara.
proposatuko dizudan bigarren kanta, Roten taldearen Noain kanta da. Kanta hau atzo etorri zaidan burura, Noainen gas eskape bat eta gero eztanda batzuk egon direlako. Eta, behin berri hori jaso nuenean, talde hau burura etorri zaidelako. Ametsura maitzean azken atxak geratu zenan armarrita ez bata irrintzi dantza herri baten esperantza odolatean galduta gure seme labek ez dezaten esan gure gatik orain galdu dugula noain. Jausitako aberrian jeiki dadin ausardia amaitu da dolua sentimendua ez berizan zapaldua altxa behar da burua gure seme laben irribarea izango da mendekua heldu zaigu ordua. Azturaren lurrak irauli nahiet naizin Arbasoen zenaren lez berrizekin haien gatik sortu edogin leika dugu geroa altxatu nafarroa altxatu nafarroa. Proposatuko dizudan urrengo kanta asko zalaiagoa da. SFDK eta taldearen Mambo kanta da. Kanta proposatzen dizut, ze orain gabonetako garaiotza hauetan, udara oroitarazten egiten kanta delako. Lagunekin furgonetan ibili gera udara honetan Italia aldetikan, eta kanta hau behin eta berriro jarri dugu furgonetan. Beraz, garai alaiak ekartza izkitu burura. Hey Mambo, don't wanna tarantala, hey Mambo. No more mozzarella, hey Mambo, Mambo italiano. Hey Mambo. Hey Mambo. No. Esta noche hay mambo, vienen a recogerme, no voy andando. ¿Qué es esa cosa que están fumando? Que me mancha los dedos y el canto es blando. Vaya selfie me estoy marcando con aquel bañador que compré ensalando. Con el sol a babor, con el os calmando. Aparco el barco, pantalando. Sin pulserita pasé, esa ya me la sé. El segurata me conoce, total que al final lo abracé. Que se le va a hacer, le dije tocamos a las 12. Vaya festival, hoy tocan el case y ese FDK. Miran el horario diciendo ojalá, espero que canten el agua pasada. ¿Cuándo fue que te pegaste que no me enteré? 30 años haciendo el bobo y aún causó interés. A colmo no vengo solo, venimos los tres. Dime cuándo acabe el bolo, ¿dónde ponen de comer? Hey Mambo, tienen una fiesta montada en la parte de atrás. Hey Mambo,
tienen una fiesta montada, no puedes entrar y solo se escucha. Ya tú sabes quién los trae fresquitos, si se juntan se vuelve a liar. Han venido el sobrino y los titos y en el bolo te vamos a bautizar. Dice que no quieres ser trendy, que me perdí, que me vendí y que ya no tienes fe en mí. Vivo harto, bebo más que Arthur Shelby. Tanta presión que parece un derby. El dinero de Balvin y la voz de Elvis y su tanga Calvin sacando mi pelvis. Vaya Barbie, porque se ha fijado en Barney. Brocky mira como lo hace el nieto de la Encarni. Loki Mambo, maquinando, rollo dandy. Sueno por la costa como Randy. Soy un mandón sin fandón ni sin pardos y sin dar dos buenas, pero mira tú que party. Sé la que me espera como Martin. Soy un Gastón, pero Tron sin un Aston Martin. Solo predomino el pelotón, zapuca hace ya acción, rapidito castellón, la de Yankee. Ey, salta la pista, aparta la que te salta la pista. Es Cristian, ¿quién? Cristian, junto a una pila de artistas. Vaya que putada, ya me estaba acomodando y me ha llamado mi tito para una misión al mando. Vengo pa' Sevilla y en un rato va rodando. ¿Qué hace? Vale, dale, mambo. Hey, mambo, tienen una fiesta montada en la parte de atrás. Hey, mambo, tienen una fiesta montada, no puedes entrar y solo se escucha. Ya tú sabes quién los trae fresquitos, si se juntan se vuelve a liar. Han venido el sobrino y los titos y en el bolo te vamos a bautizar. Ya tú sabes quién los trae fresquitos, si se juntan se vuelve a liar. Han venido el sobrino y los titos y en el bolo te vamos a bautizar. Proposatuko dizuten azken kanta da Gatibu taldearen Pailazo kanta. Kanta hau proposatzen dizut, nire infantziako kantetakoa da. Familiarekin kotxean askotan entzute genuen diska bada, eta aurten beraien azken jira egingo dutenez eta taldea desagertuko denez, azken aldian berriz bisitatzen ari nezen diska badelako. Agur bero bat. Mila esker Aritz zure gomendioak gurera ekartzagatik eta jarrai dezala musikak nostalgia lantzeko tresna izateaz gain gaur egun ere parean ditugun arazoak helarazteko tresna izaten. Eta zuri entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz Gatibu taldearen Pailazo abestiarekin. Agur eta ondo segi. Pailazo bat einaz, buru bako pertsonaje bat, ez nazela gozo normala dinoen, ez tostardure, arraro xamar bizina zela, gainungo lotzarik ez dekotela, ez alda izango suposatze bat, euren lotzetan bizi direla. Ez dago irurik barrie gordaintzekorik horregaitik ez zaitut maiterik sufritzen badakit zuke zordea beraz amate guargizie zen niganoa Albotik pasatzean azten dire zurrumurruek Gentien min gainetan bizi gara zer esanik ez da falta Eta zuri zelan joatzu Zuri bepardine pasetan jatzu Ez alda izango kasualidadez Zeure lotzetan bizi zanela Ez dago dirurik barrie gordaintzekorik horregaitik Ez zaitut maitenik Sufritzen
badakit zuke zordea beraz. Amateu argi ze nibanoa. Payaso bat einaz, buru bako personaje bat, ez nazela oso normala dinoe, eta ez tozta gure, ez dago dirurik, Madrien ordaintzekorik, horregaitik. Zaitut baienik Zufritzen badatik zuke zordea beraz Amateu argi zezen nibanoa Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaldeko 6etan. Iranak bete ditut, ez diot inori ezer zor. Ez dakigu enarak bezala itzuli ote den, eta ez dakigu noizbait joan ote den itzultzen ibili beharrik izateko. 2021 argitaratu zuen bere bakarkako proiektuarekin azken kantu bilduma, eta harrezkero igaro diren 3 urte pasatxo hauetan kantu hiek zuzenen eskaini ditu, baina bere jarduna ez da horretara soilik mugatu. Galdetuko diogu, Leiotik mundura begira egon ote den, edo Leiotik barrura begira denbora gehiagoan egon ote den. Eta galdetuko diogu bietatik zer ote den interesgarriagoa ere. Izan ditut, akaso gehiegi. Denbora tarte horretan kantu berriak ere ondu ditu, eta urte hasiera honetan 2 disko besapean hartuta etorri zaigu beste behin bigarren kafera. Kantu madarikatuak 1 eta kantu madarikatuak 2. Batean abesti soilagoak, bestean jantziagoak, bata ekoizle batekin, bestea bestearekin. Zer batzen ditu biak? Akaso gauza askok, baina hoietako bat mina da. Kantuak idaztea, arantzak ateratzea bezala izan da, iluntasunean argizpi bat. Bizipoza izan dut alboan, etxipenak izan dira askotan, euskarri izan den familia, ez dut nahi bindu. Ez du gurera egiten duen lehen bisita, baina aitortu behar dugu gaurkoak irrika berezia piztu digula, sorkuntza berezi honen inguruan hitz egiteko gogoa genuelako.
denbora luzez zu bajuan egosten egon den lan baten traza hartu diogu guk, baina ea berak ze kontatzen digun. Serge, egun hon eta ongi etorri berriz ere bigarren kafera. Hau pasuek, eskerrik asko, konbidatzagatik. Zer moduz gara? Ondo, pixkat urduri, ze azkenian, esan duzu bezala, pixkat zubajuan landutako lana da, eta bihar ateratzen da, eta, pixkat beldur, urduri, ez dakizu, horrekin. Oraindik ere bai, oraindik ere horrelako ibilbide baten ostean hainbeste urte pasa eta gero proiektu ezberdinekin diskoak egiten, oraindik ere argia ikustear den zerbaitek sortzen ditu tximeleta horiek sabelean. Bai. Eta gainez, ez bazitun sortzen, sintoma txarra izango zen, nire ustez. Nik uste, adibidez, kontzertuetan ere horrelako tximeleta batzu sortzen dira eszenatokira igo aurretik edo, eta, berdina pixkat sentsazio hori edo, beldur hori edo, ez da gizu nola hasiko den, nola bukatuko den, ez da gizu. 2021 esan dugu argitaratu zenuen zure bakarkako proiektu honen azken kantu bilduma. 2025 hasiera honetara bitartean, nola joan da denbora tarte hau, zer txentzat? Azkenian pixkat luzatu intzait, egia zen, pixkat luzatu, egia da kantua banituela eta nire ideia, printzipioz 2023 bukaeran, 2024 hasieran edo ateratzeko zela, baina, egia dare bai, ni beste proiektu baten nabilela, nire amataldea eraso da, eta erasok bere 30. urte urrena betetzen duen urte honetan, azken birari ekin diogu eta disko berria ere atera genuen, eta horrek ere, behar zuen logiko bere denbora, ez da, eta pixkat ez nituen nahi biak solapatu. Orduan pixkat eman diot aizia erason diskoari, eta pixkat lasaituta gaudela, eta repidean gaudela kontzertuak ematen, eta agur esaten gure jarraitzaileei, eta eskerrak ematen batez ere, bain zertzen ordua heldu da, eta, nik uste bi musikak bateragarriak direla. Berehala jarraituko dugu, Serge, baina Goiurik bronka botako dibestela, eta utzi behar diot bere saio honetako bi derrigorrezko kaldera horiek egiten, aurrera jarraitu aurretik. Bai, ez, gero disko berrian hori da. Disko berrian landu aurretik, bi galdera egin behar ditugunak, hemen bigarren kafean beti egiten ditugu bi galdera, bat aukeratu behar duzu, eta hori erantzun behar duzu. Lehenengo galdera da, agian tetriko irudituko zaizu, baina interesgarria da, ea nolakoa gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Eta bigarren galdera da, ea zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balute, dokumentala, pelikula dana dalakoa, eta pelikula horrek izan beharko balu soilik zure bizitzako tarte batean oinarritutakoa, hau da ezin da izan jaiotzatik eriotzera arte, izan behar du 18 urterekin joan nintzenean Bilbora bizitzera. 25ekin neskalaguna edo mutilaguna ezagutu nuenekoa. Zein tarte aukeratuko zenuken? Hoiek dia bi galderak, bietako bat aukeratu dezakezu, biak aukeratu ditzakezu, eta... Ustet, berditzait, biak erabeliko nituen, baina, igual behar bada, gustatuko litzaidake bigarrenguan eta nire nerabezaroko tartea, ezta? Adibidez, ez dakit, pixkate mundua ezagutzen aztezaren horretatik, eta adibidez, erasokin azten naizen tarte hori edo, ez dakit, 12tik 18, hori, tarte hori. Nik uste dela, nire kasuan, eta nik uste jende askoren kasuan edo da bizitzako tarte, ez dakit, garrantzitsuena ez bada, garrantzitsuenetarikoa. Azkenean, pertsona bezala egiten zara, eta nik askotan idatzi izan dut, kantuetan horri buruz edo, baina erason azkenengo diskoan badia esaldi batzuk esaten, pixkat hori nire bezarako momentu horietara edo, nintzena naizena jarraitzen izaten dudala, 30 urte geroago, eta niretzako hori hostia da, haizu. Sentsazio hori daukat. Gutxinez berdin pentsatzen dut, hori da niretzako ere bai garaipen bat, ezta? Eta, dokumentala izateko da, tarte hori
polita izan zen. Ba, begira, jende askok esaten duela, nitzake bueltatuko adintarte horretara, askotan, ez? Hor sortzen direlako batzuetan baita lagunen arteko liskarrak eta horrelakoak, eta jendeak esaten duela ez, begira, gustatzen zaite erantzun hori, bale? Ba, badakigu, egunen batean norbaitek egin behar badu, adintarte horretan oinarritua. Zenbat ideia diriden ateratzen dokumentalak egiteko horrelako erantzunekin esan. Norbaitek idea baldin badu, heldulekuren bat behar badu, ideiak makina bat ari dira. Ateratzen. Dana bezberdin ditu, ezta? Hoi da. Bueno, eta hileten kontuarekin, baita ere. Beteko zaizkigu ondartzak, beteko zaizkigu zinema aretoak, jatetxeak, oraindik ez da pertsona bat berak ere ez du esan elizan nahi duela. Paradigma aldaketa badago, hemen. Ikusiko dugu, hori gertatzen den. Bueno, Serge, kantu madarikatuak bat eta kantu madarikatuak bi. Izenburuak oso argiak dira. Zergatik kantu madarikatuak? Zer dute hauek madarikatutik? Mina dakate. Eta giore bai, idatzi nituen momentuan edo, ondela 2 urte edo, eskenean ez dizut. Bueno, ez nengoen nire momenturik onenean, eta hori izan zen pixka nire terapia. Eta minez idaztitakoak dira, eta barrutik ateratzen diren esaldi horiek edo, plasmatu nituen horri txurian, Eta horregatik gero, azkenen momentu arte beti gertatzait berdina, ze izenburu jarri lanei edo. Eta batean entorri zitzaidan, kantu madarikatuak, ostras, hori hona da. Eta mobilan gorde inuz, aztu zaizu. Eta gero, dakan enotak, izenburuak. Kantu madarikatuak, beste batzun azkan hortikan. Eta beti ikusten nun kantu madarikatu, egon izan pentsatzen hola pixkatu fonetikoki hobeto, baina kantu madarikatuak. Eta gero bat eta bi, urrengo aldean ezorazki galetuko jazula. Bueno, hortik joango gara hori izaten ari induan, kantuak etorriko ziren, sortzen joango ziren, eta ez dakit, kantuak sortzen hasi zinenean argi zenuen formatu honetan kaleratuko zenituela, hau da, izango zela bi euskarritan, bi disko izango zituela, bakoitzak estilo bateko edo modu bateko kantua bilduko zituena, edo hori ja gero joan zara arkitektura hori garatzen? Arkitektura hori edo pixkat garatu dut lantzen joan einean. Ez, hasieratik ez naukan. Hasieratik, azkenian gitarra akustiko bat, papel txuri bat, boligrafo bat, horrazten da, no? Baina kantuak aurrera dauzen einean eta banituen 15 bat kantu edo, eta pentsatu nun, ostras, batzuk ezberdinagoa dira, batzuk igual, mendik joten banaiz edo oso zer ezberdinan edetegin. Eta hasi nintzen pentsatzen igual, ez diozu mesela, arkitektura ezberdin bat egitea, eta inkluso pentsatu nuen 3 egitea. Baina, nahikoa neukan ja erason diskoarekin, eta, zertxenak ja nahiko minduta utzi ninduen, eta bikin utzi nuen, eta ez nahikoa dela. Eta hor askotan esan duzu, minetik idatzitako kantuak direla, hor lotu dezakegu ez, erraietatik abestea, barruga kustutzea, akaso, ez dakit topiko bat esatera noan edo ze, baina hor soiltasunera jotzeko autua egin ditekez, biluztearen aldeko autua, zure kasuan badaude soiltasunetik, ez dakit biluzi esan ditekez, ondo jantzita badaude, baina badaude gero beste ekoizpen mota bat duten kantuak. Hor, banaketa hori ere hasieratik argi izan zenuen kantu horra joango da eta beste horra joango da, edo egin liteke kontrako ariketa ere bai, ez? Soila dagoena jantzi liteke eta hasieran jantzita dagoena soilu ere bai. Ez zegoen betzatuta, kantu bakoitzak kutxo batean sartu ziren. Eta kutxa bakoitza zen ekoizle ezberdin bat. Aldatu genitzazken kantuak, lekuz. Baina, lan egiteko, hasiera lantzeko edo berdin izaten da, gitarrakin hasi, baina egia da, Einautekin egindako diskoa pixkat azkarra izan zela, heldu, egin, jantzi eta gur. Eta Josu Monterokin egin dudan diskoa, kantu madarikatuak 2, dela jantziagoa, egon garela denbora gehiago pentsatzen, kantuak desmontatzen,
desikasten, gauz berriak sortzen. Bakizu, pixkat nire aferatik ateratzen. Einaut Gaztainaga eta Josu Montero dira, bi ekoizle horiek, bi galdera batean egingo dizkizut. Zergatik Einaut eta Josu, eta zergatik abesti batzuk Einautekin, abesti horiek Einautekin, eta beste abesti horiek Josurekin. Bueno, egia esan, lehenengo kantuak Josukin joan ziren zuzenian. Baina, karo, lan egiteko mota eta genituen agendak oso pixkat nahiko beteta, pixkat, ez da inola zan, pixkat atzeratu intzun lana edo. Denbora askoan egon ginen lanian, eta bapatian egin zozer, eta berri daukazazioa oandik gehiago arriskatu behar nuela edo. Baina, bueno, ez dakit, igual gaur hori pentsatzen dut, baina ez dakit jendeak entzuten dunean, haber ze esaten du. Baina, egia da, arriskatzia artista baten, behar dela edo. Eta daur elektronika ere oso presente dago abesti horietan, instrumentazio ezberdina dago, geruzak, ez dakit geruza izan liteken, eta kantu horien geruza sortze prozesu hori, ez dakit, zure ideia Josuren gana eraman eta Josuk montatzen ote zuen, edo bion artean sortuak izan diren? Bueno, ideia asko, montatzerako orduan Josuren atzian, eta neria esan pixkat gehiago zan, kentzia. Nire dana zan pixkat ez hori gehiagik da, hori ez da, pixkat horrekin jolazte ginen. Nik uste nion, barra libre edo, ez da? Gutxukera bera handikan joan, eta entzutekin nionian, ez da, ostras, igual hau ez, hau bai, hau, abete mendika jote maituk, eta hau tema diagu, baina nire lana zan pixkat kendu. Eta kentze horretan, edo ez dakit, soiltzea deitu ote dakioken, non sentitzen zara hobeto, esan nahi dut, kantu soil bati esaten duzu, honi zerbait falta zaio eta zerbait sartuko diot, edo geruza desente dituen zerbaitik kentzen, non sentitzen eta zertx, erosoago? Biak interesgarria dira, behar bada erosoen sentitzen izena da natorrenetik, no? Soila pixkat jantzi edo soila egin. Eta baina hasi nezen arriskatzen momentu honetan edo Josukin jolasten bere estudioan, gustatu zait, beste ikuspuntu bat, eta batez ere gustatu zait ze ahotsari gero nik asko erreperatzen diot, eta ahotsari beste joku bat emateko aukerak eman dizkit zeuden geruza horiek. Azkenean igual, geruza batzu izian oso meheak, eta ahotsa oso ondia edo oso meheak ziren eta ahotsa oso mehea ere, bai. Eta jolasteko hori aukera eman dit denborakin, karo. Segun ze infrastruktura daukazun, dakizu denbora gehiago gutxiago. Pratikan landu dugu hainbeste. Ekoizpen musikala edo instrumentu inguruan aritu gara, baina ahotsek ere lanketa badute, produzio lana badago, ahotsetan zertx. Bai. Egia zan, zertx sortu nuenetik asko ikasi dut, nik uste abesten, eta azkenean erasora ere eraman dut kaspen hauek edo, eta askotan esan dut, ostra, zirengo dizuak eta ze ondo, eta ze,
Bueno, ez dakit, nik uste zertzitala, zertxek irakutzi dit, ez dakit, eta igual 2-3 ahots sartzen, tonalidad ezberdinetan, eta bai asko disfrutatzen dut. Hotxarekin esan gero eta gustorako sentitzen naiz, nik askotan esaten dut, abeslaria naizela, esaten didatenean, zu gitar jolea eta abeslaria, bueno, abeslaria. Bueno, ez dakit, hori dakatu duen. Bueno, aritu gara apur bat kantu madarikatuak bat eta kantu madarikatuak 2 diskoen inguruan, baina akaso, gu bezala entzuleak, zuzenean entzuteko irrikaz ere egongo dira, beraz, konta iguzu, Sertx, lehen da bizi, zea besti eskainiko diguzun, eta bestiaren inguruko pare bat zertzela da? Bale, kantu madarikatuak 2 diskotik hiriak abandonatu zaitu, joko dut, eta denbora bakat, igual besteren bat, erantzun baten zain ere, Eta, bueno, kantua badiote norbaiti buruz ari naizela, eta zozerren gatik gertatu zaizula, oain kontatuko duena kantuan, eta bestean zozerren gatik nago handik itxaroten erantzun bat edo, ez da. Bueno, azkenean, bakoitzak, nik uste dano ditugula olako galderak egin behar, eta, bueno, nik utxinez aukera dakat idazteko eta abesteko. Zenean, bueno, hori da nire terapia. Nahi duzunean, Sertx, zoaz gure akustikora eta berehala izango dugu entzuteko aukera. Sertx prest dago gure set akustikoan, Julen prest dago teknikari lanetan, gure kamarak ere prest, beraz, nahi duzunean. Batean zu zara, kaletan barna galduena, ozto gorrien etorbidean. Ilargian argiak gidatu, ta zurekin inorez duzu, zutasuak oitzean. Bizirik lurperatu zara, utxaren arrazoiak atu. Orduan jakin duzu, hiriak abandonatu zaitu. Denborak ez duena osatzen, dolua zaizua saltzen, gezurrak zinetxe dizkiozu, itxaropena denari bizkartu, zure irian erbesteratuz. Kondenatua izan zara, bazenekien helduko zala, bakarri bukatu behartzen nuela. Biziri lurperatu zara,
Hutsaren arrazoi bilakatu. Orduan jakin duzu hiriak abandonatu zaitu Ze ederra, benetan eskerrik asko Sertxu bueltatu gure elkarrizketa setera, guk galdera gehiago ditugu eta. Elkarrizketa setean dagoeneko gure gaurko gonbidatu eta esan bezala galderekin jarraituko dugu. Julen, sarraskia egiteko unea izan daiteke? Ados, orduan, badakizu zer entzun behar dugun lehenengo. Eman. Sarraskia. Horrela bai, gure Kandido Maitearen ahotsarekin gu prest sarraskia egiteko. Abestietako batean, diozu Sertx, nire bizitzak ipuin bat dirudi, ez dakit esna edo lo nagoen. Ipuinetan, ipuin klasikoetan behintzat, beti daude gaiztoak eta txintxoak, maltzurrak eta onak, zure bizitzan ere bai? Bai, noski. Ni uste denon bizitzan daudela bi horiek, no? Bi ikuspegi desberdin horiek, no? Onak eta txarrak, eta bueno, gutxinezuz txarrak sentitzen dituzunak, gero, bueno, beti dakazu laguren bat alboan, eta hortaz hitz egiten da, pixkat egiten dizuna da, pixkat beste ikuspegi batetik ikusiarazi eta behar bada ikusten konturatzen zara, gaizki zenbiltzala edo, ez da egiten. Noski baietz. Abesti batean entzun dugu bihotz minak loratu, burua izoztu, beste batean ezurrak erdoildu. Hau entzuten duenak pentsatuko du Sertx, gaixoa, gaizki dago zeharo. Izan, idazterako orduan edo nahiko pesimista bezala edo, baina nire egunerokotasunean oso barregarria naiz, ez pentsa, nahiko zea, baina, bueno, ez da egite, behar bada gaztetatik edo lotu izan nau kantu ilunen hori, ez da, eta niri horrela ateratzen zait, askotan esaten dut, inberdezu kantua pixkat alaiagoak edo. Bueno, saiatzen ez, baina behitu nora juten aizen. Iluntasun horretatik datoz mamuak eta piztiak? Bai, hori da. Ni uste deno ditugula mamuak, eta deno ditugu piztiak barruan, eta pixkate hori beraien arteko talka hori dano ditugula barnean, edo, ez da, eta pixkat hori azalaraztea, nire terapia ona dela ikusteko, askotan konturatzen naiz, idazten dudana, bueno, bai, zentzua daukala, momentu horretan oso, eta beti danik zuertatu zait, irakurtzen dudanean, dola 25 urte idatzitako kantu bat erasorena, ez dakit, badakit, zergatik idatzi nuen, norengatik, eta zertxekin behar berdina, igual, kanturen bat idazten dudanean, edo badakit zergatik idatzi dudan, norengatik, baina igual, urte batzuk pasa eta gero, behar bada ez dute hainbeste zentzurik gaur egun, ezta? Eta, bueno, nik uste kantuak beti daukatela bizitza bat edo, eta, bueno, bai. Abesti batzuk esaten duzun bezala, norbaiti zuzenduak, zerbaiti zuzenduak izan daitezke, gero denborarekin galdu ezakete, batzuk orokorrean entzularentzat ere izan daiteke, zu bat badago, baina orokorra izan daiteke, baina kantu batean iruditu zait,
zu hori oso zuzena dela, aipatzen duzunean orain jakin dut gaizki izen biltzela, ez genuela berriz zure ironia entzun behar, eta iruditu zait oso norbaiti abestutako zerbait dela, eta ez dakit kontatu daiteken, alagian ezin den kontatu, baino abesti honen atzeko historia. Bueno, kantu hau, nik askotan galdetzen dutenean, no, kantuaren muina norena dan, hori, piskat beldurra mateit askotan, azkenean, nahiko zotatu, gizu. Bai. Kasu honetan ez da hortaz, kasu honetan desberdina da. Kasu honetan, behar da, nigandik urrundu naiz eta kantu horretan idazten dudana da danok sentitu izan duguna askotan, baina nik uste gero eta gertuago daukaguna da norbait oso zuria desagertzen danian nola sentituko zaren, edo. Ezkenean da, pixkate, dana ondo dijoa, baina bapatian, gainez, duela 2 aste jakin izan ditut, egun berberan nire 2 lagun oso minak desagertu direla, ez da? Eta, pixkat hortik dijoa, azkenean, bizitza horrela da, azkenean, eta beldur horrekin edo idatzeko kantua da. Da hori da, nire bikotia, lagun oso barnerako lagun bateo desagertzen danean zer sentituko nukeen, pixkat hortik joa, kantua. Eskerrik asko hain zintzo erantzuteagatik, beraz, esan gabe doa, sarraskia gaindituta dagoela. Nota altuarekin gainera. Bueno, Serge, lana eginda dago, lana bihar izango da mundu guztiaren eskura. Gustora geratu zara? Bai. Gustora geratu, nez. Azkenengo ikutuak arteak izu, lana diala, igual zaz 2 urte hor, eta gero beti daude azkenengo gauzak, Eta egia da, hasi nezela relatibizatzen gauzoiek. Relatibizatzen pixkat gehiago, azkenean artistak ditugun kezka horiek beti horrengo dira, eta jendeak ez da kontuatzen da. Gehiez, niretzako garrantzitsuena, igual behar bada, hori da, gustua gatu naiz kantuekin, bai, oso gustora, kantuekin oso gustora gatu naiz, baina gaur egun hainbeste gauza daude kantu ez aparte, hortan galdu egiten naizela, eta horren beldur izaten dut asko. Baina, bueno, niretzako garrantzitsuena, ni musikari izan da, eta ni naiz kantu egile, eta kantuak egitearen funtsa ondo bete dut, gutxienez hori sentsazio hori daukat, eta kontentu nago, bai, horrela utziko nuke, kantuekin, bai. Esan duzu elkarrezketaren hasieran, eraso taldearekin ere hortxe zabiltzatela azken bira horretan, nolabait ere, gustatu ze gainera nola esan duzun, eskertzen, jendeari eskerrak ematen ez, 30 urte hauetan jasotako babes guztia, esan duzu baita ere Sertxen garaia iritsi dela somatu duzula, eta horregatik datorrela disko hau garai honetan, urte polita datorkizu aurretik? Bai, polita baino... lanpetuta uste tegoen ez da, baina gustora, ezuzkenian eskenatoki bat igotzia beti da ohore bat, ni beti sentituet ohore bat. Bezala, eta gainez, hauak zu, ezkenian disko berri bat, zime bat ekitzia bezala da, ezu. Gogoz, toantxe nahi dut besoetan hartu, eta nahi dut berarekin orduak pasa, eta ondo pasaba gizu. Eta pentsatzen dut, erasoren bira honekin batera, Sertxen zuzenekoen bueltan ere hariko zarela prestaketa lanean, aurreratu daitekenerako. Etorriko dira, nolakoak izan da, zer esan daiteke? Bueno, egia da, bai, diskuak aldaketa ekarri dute, no? Batez ere bia da pixkat hori, beste ikutuekin, eta gero, bakarka joatea zuzenekotara, pixkat nabil hori infrastrukturaz pixkat hori hobetzen, makina batzukin, musika ateratzen, printzipioz nire ideia da bakarka joatea, baina, bueno, ez dakit hemendik 2 hilotara bapatian banda batekin nago, ez dakit, baina nire ideia hori da, azkenean gaur egun Euskal Herrian
bakarlari batek edo, mainstreamak ez, baina gu hor gaudela poliki gure lanak egiten eta ezin dugu gure jendia murritza da, eta ezin dugu hiru musikari ekarri eta ordaindu, nik ezin dut. Nik nahikoa daukat neriakin, eta gainez, ja ez hori bakarrik. Horrek ematen duen lan guztiarekin. Zer da, nik azkenean 30 urte talde baten egon naiz, 4 pertsona ginen, eta beti daude, eta ondo dago, eta pertsona bezala danok garatu gara erasorekin. Baina, ostras, askotan ze guztua, goten bakarrikan kontzertu horretara. Inorri ditu da, eta, bere, gauzako nago azkata, xerrake bai, baina, oantxen hau disfrutatzen, inorri ez diote zer esan behar. Nik iten dut nahi detenian. Ez dakit. Hori ere da. Momentu zola, hola netxeak. Zure kanta batean ere, aipatzen duzu 2021ko diskokoan ez diozula inorri ezer zor, horrelako zerbait aipatzen duzu, bida pixkat hortik tiraka. Luzaro aritu gaitezke hizketan, baina amabiak ere badatoz, eta guk beste kanta bat ere lapurtu nahi geniak, Sertx, beraz, eskerrik asko, gaurkoan ona etortzeagatik, biharko bargi ikuste hori oparoa izan dadila, gozatu prozesuaz, eta zuzenekoetan erasorenen ez bada Sertxenean, ikusiko dugu elkar. Oso ondo, eskerrik asko zuei deitzagatik, bale? Eta nahi duzunean, zeta guztikora. Sertxen azken kantu honekin agortuko dugu irratsaioa. Bihar ere hementxe izango gara, beraz, hemen itxarongo zaituztegu orain gozatu. Hainbeste gauza azteko Ausarregia unez gero Borrotoa erraietan errotu Arzia ezin da arrotu Gaurko izakatzituna Ezin atzaparretatik askatu Este kalambreak pairatu Bihotz-minak loratu Ta burua izoztu Jakin gabe zer egin Nola jokatu Traiaren sakonetik Adarraren puntaraino Galdera Sentimendu jarriak Kontra jarriak Erantzun batean zain Galderak Erantzunak Galderak Erantzun baten zain Gaur goizak atzitu nau
ezin atzaparretatik askatu. Este kalambreak bairatu, bihotz minak loratu, da burua izoztu, jakin gabe zer egin, nola jokatu. Sustraiaren sakonetik, agarraren puntaraino, galdera, ikurrak nirean, sentimendu kontra jarriak, erantzun batean zan. Keep calm and bigarren kafea.